Ai, ama, aizearen kontra ibiltzea, ez da, bater erresa. Aintzane Artolak, gure gaurko gonbidatuak, horixe erabaki du, bai. Zergatik, Aintzaneri desafioa gustatzen zaizkiolako? Ez, orantxe etorriko da, eta jakingo duzu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Aintzane Artola, ongi etorri. Kaixo, zer moduz? Ondo, ongi? bai, ondo. Bueno, hemen ibiligea, aizian kontra nebilera, zu gure hori aukeratu ezula, zeatik zuk eukizun un minbizia ez da. Bai. Eta bularrak enduzi zuten. Baita. Eta emateunez, gizartiak jarrin behar dezulakoan, eta zuk aukeratu zuen zetz, eta jendeak ez du ikusten ongi, obatzuk ezetzen bateu ez da. Hoi da, zuk esan bezala aizean kontra junitzan bizkat. Eta, guain nola, ondo edo... Oain arki, natural, eta aurrea. Eta zure aukera da, eta esaten bezala, bai meikuk eta bai gizartek askotan ez du onartzen, da arrarotza jotzeu ez, da? Hoi da, igual onartu ez baino, hoi da, arraro somatu zan hasieran, baina bueno, listo. Listo, aurrea. Beti izan behar du norbait lehenengua. Oso ondo. Bueno, launak, hemen ibiliko geha, untxi egiten, zukaldatzen zen, moldatzen zea. Naiko ondo, saltxera naiz. Bueno, ingo deu untxia saltzan, ikusiko zue, pure patata bateak ingo deu irugi jarta perretxikukin gainen, eta aldi berian hemen txibiliko geha, zure historia eta zizketan. Ados? Earki. Ai launak, benetako zai bat horretan. Bueno, lagunak eta Aintzane, garatuko zuet pausuz pausun, nondin noa ibiliko gehan, untxi hau gisatzeko garaian, eta gero pure patata berezia beteko garaian. Beitu, hemen dakago untxila, burui gabe. Bagizu zeatik normalian supermerkatuan dara egiteetan beti untxila buruakan jarrita. Zeatik pleno katua saltzen zuen untxian partez, da orduan beti buruakin saltzea, jendia izen gainatzeko. Hala da. Bueno, ingo deuna da, pusketetan moztu, hau ez da katua, ez da burua, baina untxila da. Eta ingo deuna da gatza bota, piper pixkat, prejituko deu, bertatik atea, eta gero kasuela hortan bertan, ingo deuna da tipulina goxatu, baitare azena joa, eta behin goxatuta da honian, hemen dazkaun, behitu, sesamo ez barkatu, hemen dazkaun asitxo hauek, ziapianak, mostaza asitxak, bertara botako ditugu, pixka sukaldatu, eta gero botako deu, ardo zurila, salda, untxia bertan lagako deu, gixatzen utziko deu, eta gero bukatzeko, eskai pixka botako jau, ziapia eta esne gaina. Ados? Eta izangoa gaurko gixatua. Eta gero lagunduko deu pure patata batekin. Patatak egoziko ditugu uretan, gero zuritu, gurinakin krematu, eta bestalde ingo deuna da perretxikuak salteatu, irugi jarra ere bai, eta pure patatakin nahaztuko deu, untxiai lagungarri jartzeko. Ados? Bueno, azteko eta behin, ni untxia pusketetan ingoet eta hasiko naiz prejitzen, gio ingo deuna da, hau, egosten jarri, eta bidez hemen bi tipulina hauek alituzu txortenak endu, sustarra, eta lauki txikitanin, bale? Bale. Venga, hoi zure kontu. Oso ondo. Kasuela hundi bat hartuko hemen, baitu, hemen dakat. Hau xatea bihar dut. Bale, honekin martxan jarriko geha. Bueno, kontatu iguzu, nola hasi zan historia guztia? Nola konturatu zinean hor zerbait zendula? Gehiengoa bezala autoesplorazioan. Osa, zuzeu kontote, ez Ni neonik minagatik konturatu eta ez... nintzen. Keba, ez minek eta ez errez. Bi seme ditut eta seme txikina jaio eta, bueno, bularra ematen nion. Eta gara joi xelebre xamarra izatea, zetitik handitu, txikitu, gogortu eta denetik itea. Eta ni benetan pentsatzen nuen, edoskitzeak zer ikusia zeuken zerbait zala, medikuta junitzanean. Eta orduan sorpresa. Uste baino desente gehionekan. Hori izaten da, nik de bikotiak beti eman dio bularra, eta bai batzutan hor pixkat gortu iteia, mastiti moko bat, baina zubetak izo azkenian horko bultu zer dian zehazki, ez da? Baina eguna pasata
egun bat bai eta bestea ez, eta bultoi etzala juten, da orduan arduratu initzan. Eta medikuta jun, eta hoxe, esateizue sekula entzun nahi dezuna ez, minbizia dala, eta... Nola hartzen dezu egun hori? Zea, astuko egun hortaz, ez da? Egia esan, ez, ze besazpiko ganglioke bai hartutan itun, Bai. Eta jaso ze da, ez da? Bai, arriskua izan daiteke. Eta medikuan hitzak izan zian, bueno, oaingoz, bularreko minbizia dakazu eta proba gehiago inbar ditugu. Orduan, larrituta. Baina, bueno, aste bete hoi pasa frogak eta esateizunen bakarrik bularreko minbizia haukezula, ez du ematen, baina lasaitasuna. Bakarrik gutxirutze zaizu. Hoi da. Eta, bueno, hortxe, beti esate deuna, medikua itzaiten nahi zaizu, eta zu igual, bat entzungo bazenu bezala horra, bapaten gauza pilo bat sartzen dizkizu buruan, eta bueno, aurrea. Gutxi izango zen, baina edoskitzeare utzin beharko zen duen, pentsatzen dut, edo momentuan. Bai, ze frogaz berdinak inbar nitu. Urte bete. Bai, ja nahiko hartuta zekane, bai, esan dezaunez, baina, bueno, bai, golpean datozen gauza horiek, sekula ez diala ondetortzen, Joseba. Ez. Hombre, holakoak, eta gainea, bai, azteziare, bai, eta ki pentsaten buruei bueltazko ematen, segertatukoan, nola bukatuko hau, horra hasiera da, baina dana berria da, ez da? Baina, bida, nahi onkologak hasieratikan esan ziten, bueno, zure tumore hau, ja, izena eta bizena jartze jonian, tratamentua daka, eta, bueno, sendatu ingotzea. Esperantza hoi eman ziten, orduan, lasai bai. Adibidez, normalean, haintzane, bularreko minbizia ukitze unetedikan, ia jendean sendatu itea, edo baten bat bidian geldituko, ez da? Bai, jendia gelditzea. Eta gehien bat, metastasi bat eragiteulako, edo gorputzeko beste atal batian, edo... Bai. Eta nola izan zen, errekuperazioa, adibidez, hor azkenian, ez dakit, o kimio, radio, o dena, pak kompleto. Pak kompleto bat. Bai, lehenengo kimioa, gero mastektomia radikala esateana, ze bular guztiak enduziaten eta ganglioak, eta gero horren ondoren radioterapia. Sesio desiente. Hortiko jarra ematea, ez da? Bai. Nola eramantzen un hori, bai, ume txikila, familia, bigarren gomia gainea, gorra izango zan, ez da? Jende pilo banekan aldamenean. Familia handia dakau, eta kriston sorte haukinun. Ni kimioterapia saio bakoitzen pertsona ezberdin batekin joan itzan. Osea, pentsa ze sortea. Bai. Eta nola ematezu hori, adibidez, nola azten dia? Azkenean kimioterapian azten zea, eta zenbat denborako tratamentua da? Urte eta erdiko tratamentua izan zen, lehenengo 6 hilabete hola hartu nun kimioa, eta 6 hilabete horien ondoren ja immunoterapia bat bezala emateizue, urtea osatu arte. Eta gero ja ekainako 23, San Juan bezperan, suak erretzeian egun hortan, kenduziaten bularra. Ordu nik esatet, egun hortan ere gorputzeko txarrak endu nula. Gaiztua. Eta orduan kimio eman arren, bultua guandik hortzeon, da guandikan hortzeon. Bueno, egia esan asko murriztu zen eta medikuk oso pozik zeuden, baino ez daki denak enduan oez, orduan, bueno, modu bat da aseguratzeko esan dezaun. Ja kenduitea eta hortikan ja... Eta gero ja bukatzeute dena erretzen, ja esateko, hemen ja ez dago ezer. Gio, hortikan aurreare bai, pentsatzen dut, probakin, berrio ikusi, garbi zaola, ezer ez da urtero jarraitzet. Urtero guan ja. Bai, nahi ja duela 3-4 urte alta eman zien, osan zan diate tumore hoia ez da hola. Bai. Baina alare urtero jarraitu behar dut errebixetan. Eta hori zergatik atea zan, nola sortu zan, hori hola gehatzea, pasatxan da inbiarra, eta hori eraman berdezu zurekin, hola, beti da kasu hor. Bai, hoi ez, baina beste bat atera daiteke. Bai, urtero jute naiz, ztai alden ikutea nire revisioa, eta beti beldurrez jutezea ez. Baina, bueno, beste alde batetik ebai esatezu, vigilatuta nao. Ja. Orduan, alde hortatik anpozik. Joseba, ezakit, hola neurri hontan ondo? Oso ondo, hau bota horpe, ja. Beti izatetu untxintzako, urren guantzako ere jateko pixatuki berdeuta. Eta oita geho, bitu, azena jo hemen dakau, eta nazu zuritu, eta geho txiki egingo du. Zuri galio emango izut, ez da? Nahiagoet. Bai.
Iepa, hemen lehenoko kasuela utzi. Iepa, hau hemen hartu. Vale, Hoi zuritu, hau hemen bastarren utzi. oso ondo. Bai, zatik hau pregitu behar ditut aurrena. Vale. Bai, igual behitu. Hemen txe bota barazkik. Eta ora, txukun jartzen Ah, dut, vale. gero bertara botatzeko. Oso ondo. Bueno, eta hasieran beti bai meikuek eta beti izategu protesian alde daude, edo Bai, horren bateko estetika zaitzeko eta bar, baina zu horren aurka zeunden, ez da? etzeon beste aukeraik, ni ja duela 10 urte pasanun, eta etzeon beste aukeraik, esan nahi dut. Nei operatu ziaten, eta gero ezin ziaten momentun rekonstruzioa egin, ze esan dizuten bezala radioman bartziaten. Orduan azala guztiz txikituta gelditzea. Erreta. Eta orduan gutxinez, pasa behar da urte bat rekonstrukzioa planteatu reiteko. Orduan, medikuak horta bideratzen zaitu, rekonstrukzioa normalen gaina beti esan diate gaztea zea, eta, bueno, ez? Bai. Hoxe zan, behaien, minbizia bukatzeko modua hoi da. Ja. Rekonstrukzioa itea, bititikin bukatzea, eta ez antzematea zukze gaixotasun pasa izan dezun. Eta rekonstrukzioa egiteko, hor zein behar da, zein pizko, beste pusketa bakendu nun baitetik handa hor jarri, o nola egiten da? Kasu komentatuko zizuen nola izango zian, ez da? Bai, kasu bakoitza ezberdina tratatzeute. Batzuk, igual hemen tripa aldeko zatitxo bat hartzeute, segun zen bateko grasa eta muskulo hartzeute. Beste batzuk hemen atzealdeko kostilla aldameneko beste zati bat hartzeute. Azkenen, edo bestela, beste batzutan iteutena da, zuzenen, balbulatxo bat bezala sartzeizue, Bai. eta jute zaizu azala guztutzen. Eta behin ja nahiko leku daukazunen, protesi bat sartu. Ja. Aukera ezberdinak Bai, eta pertsonan silikonazko titia arabera. jartzituena bezala, protesi lako jarri. Hoi da. Baina hori azkenian ez da, beste operazio gehiotan sartzea eta beste tinglau baten sartzea, ia, ez Hoizan da? ere arduratako bat. Zekaro, nik ja radioain eta gutxi gora bera sendatzen, nire gorputza Ja. sendatzen ikusten unian, planteatzen hasi zitzaiten ia moino horrekin zein behar dezu. Neia, guzton perezanekan. Ja. Eta enu nahi, orduan, momentu hortan. Hasieran hasi nintzen protesi esterno bat erabiltzen. Da, sujetadorian boltxikotxo bat bezala, eta hor sartzezu silikonazko titi bat. Bai. Baina da kanpokoa. Eta egia esan nahiko deserosua da. Da motxila txiki bat eukitzea denbora guztin. Eta hasieran erabiltzen nun, ze lotxa emate ziten. Ja. Lotxa emate ziten. Baina azkenen komodidadeak irabatzizun. Ja. Eta nola emateo zu vuelta zuri hori, adibes? Ez dakit, psikologokin, o terapiakin, edo nola emateo zu vuelta zatu, venga, onartu behar naiz. Familia, lagunak eta asko hitzein. Bai, Asko hitzein. Bai, aldamenikoakin, esaten, ni beti erosotasunan bilatuet, orduan, oain zer nabil hemen estetikoa garrantzia ematen. Ja. Baina, bai, gizartiak eramateu, azkenian, emateu, ez dakit. Bai, estetiko. beharrak, sortizkizu azkenen, igual normalean zuk eukiko ez zenitun beharrak. Profesional batek esan ziten bizkarra okertuko zitzaitela, asimetria hontan. Beste batek esan ziten, inorretzula ezautzen. 40 urte zemakizkila lanbide hontan eta inorretzula ezagutzen nola. Eta nik bakarrik nahi nun, gaur egun gainea sare sozialak dauzkau, jende berria ezagutu ezakeu, ez hemengoa bakarrik, kanpokoa ere bai, Bartzelonakoa, eta horra zinitzan pixkat. Zure bide berdina topatu zutela, ez da? Bai, eta horta heldu nintzen. Ni hola mozten naho, oain laukitxotan, igual motxegin moztuet. Ondo, txiki-txikin. Txikixo guain goitut igual bat. Bai, gero ez dugu birrindu gerta ezerre, pizka txikitxoin, beste pasa bat eman, eta dena txikituko dugu. Eta guaine normalizatu da, o txapauzal antigua geha guain dikan gehienguak, edo... A ber, oain dikan denetik dago, baina bida, duela 10 urte, duela 10 urte, etzeon sujetadore edo titizorrok, emakume bular bakarrentzat, eta guain ja badaude. Gaur egun badaude. Eta gaur egun badaude. Orduan alde hortatikan, bida, aurrera pauso bat indeu. Zegia da, adibidez, Espainian 36.000 pertsona operatzeute urtero. Orduan,
eon, gaude emakumeak. Bularreko minbiziakin. Bai. Zema esan ezu? 36.000 uste. 36.000. Aberro datua konfunditu behar naitzen, baina bai ustez baiet. Asko Eta dia, gehiengoak izaten dia umeukita titien baten daudenien umia edo... Eta emakume helduak, denetik, eta gizonezkoak ebai. Ja. 100% gizonezkoa da. Bularrekoakin ere bai. Bai. Ez du ematen, baina Betu, gizonezkoak ebai mamak proba bat dituzute. itea, eta mamografia bat inun. Eta zorionez etzan eserre, baina bere bai, hemen atertzetzen bultito bat bezala, Bai. justo pezoian, Bai. eta baina zan kiste bat, bolatxo bat, baina ziren larritu itezea, Bai. porque justo ezea, eta ez dizu, tumor benigno, vale, baina ja tumoria, Ja. baina orduan ez dizu, juntzaiten mamografia itea, eta ez dakize, bueno, orduan ez dizu zer da, baina ziren, larritu itezea, ez Bai. dizu, bulto bago, eta barruan da ez da ikusten. Ez. Iria bat itezu, baina... Baina bida, dudak entzeko, eskerrak oaindikan osakidetza hor daukau, osasun publikoa, Eta nola nahi zoze ikusten eutxin behar danean deula. gaina, zuk ere esatezu lehen bailen hobeto dela proba bat iteagun, ez? Utzi, eta gero gaina hori behandu izatia daka, ez da? O behintzat dudak endu. Ja. Ze igual ez da ezer, baina zerbait balin bada, geroz azkarrago jakin, Hobeto. hobeto, bai. Zu bezala ere, geho mangoko modeloa ere bai izan zea, ez da? Bai, bida, esan dizuten bezala leno, sujetadorek eta etzeuden, ni Bai. epinunen. Eta ordunteta iteta kanpaina bat ateratzun, dala asoziazio bat Bartzelonakoa, titizorrok eiteko, gutzako, guk bezalako emakumentzat. Eta mango, lehenengo sujetadorea ateratzun, titibakar emakumentzat. Eta orduan behartzuten emakume titibakar bat. Bai. Eta asoziazioakin kontaktun jarri nintzen, eta orduan behaientzako modelo lanakin nitun. Izan zan, la bomba. Ona, ez da? Bai. Eta nola izan zan hori, ze? Bueno, Bartzelona junginan gainea pandemia erdin. Bartzelona, senarra eta bio junginan gainea. Eta hantxe egun bat argazkik eta ateratzen, eta... Eta nola izan zan, ze lekua argazki mordoa, zate nolako Argazki lekutan mordo zenbat argazki bat, bueno, ni atizkizue. ez dakitzen bat argazki. Denak, bai, hiru emakume onginan, eta hoi da, eta gero kanpaina aterazuten, eta lehendabizikoa izan zanez, medio guztitan aterazan. Osea, medio digital guztitan. Guendela zenbat hori gertatu zen? Pandemia garaia zan, 21 edola izango zan. Hortik aurre egin dezu besten bat, modelo lanikan? Inurrintzako egutegik eta ateratzea ditugu, eta horre bai biltzege argazkik ateratzen. Ona. Bueno, guain garatuko dugu zer da inurri. Vale. Lehendabizi erreportai bat ikustea jungo gea, vale? Beharki. Zehazki jungo gea, San Mamesea. Ahí Bertan ba. dago jatetxea barruan, La Campa de los Ingleses, eta ikusiko zuen nolako pintxitu egin duen. Oazen bertara eta zeituan gaude buelta. Eguerdion, ekipo Joseba eta konpaini ikusi nungazen, Zamamezen, La Campa de los Ingleses jatetxin, eta gaur erakutziko zuet, ia zeretzen duen, gauza barrexak, jake onda zazen zuek amen, ia barru sartuko zeta ikusiko? Venga. Azira, La Campa de los Ingleses izan zan, guen jeineko parean, inglesak etorri zin futbola erakusten Euskaldu nahi, eta gero junzin handik Lamiakora, eta Lamiakotik etorri zin ja Zamamesea finkatzera. La Campa de los Ingleses jatetxea da, sukaldalitza klasikoa, gure bezeru gexen bate klasikuti zelako, baina, bueno, gauza modernu betxen dugu ikusi duguenez, pintxo batzuk etxen dugu pixkat modernu hauak, eta, bueno, danetik pixkat, baina, bueno, gexen bat klasiko. Hemen tabernan, gexen bat akau, menu del dia aztenetik baixakure, gero zapatu homek eta menu espezialak, eta gero bai dakau eguneko platerak eta pintxo eta errazino asko. Guk eixo izatzen duen plateran normalin arraini izaten da, ez? Eta makai hau gexen bat, Bilbon makai hau asko jaten danez, eta pilpillin, bizkaitarreran, klientea dakau hemen danetik, dakau klasikoak, eta bebai dakau jente gazti. Claro, hemen unibertsitatea egon danez ondun, horrek etorten dizu bai, armosaten edo partidak ikusten, danetik pixkat, eta gero estranjeruke bai asko, kanpo fuala ikusteko. Hau partido egunetan, bezero normalantzako eitxetxen da, eta hemen daz bazkideak. Eta gero, kanpun danin partidu, hemen pantalla guztixo danin pintxen dugu atletixan partiduk, eta nahi dan beste bezero etorten diz, partidu ikustea, jatea, eratea, eta danetik.
Bueno, eta onguz, pintxo etxea, Euskaldune, Bilbotarra eta atletizaleko pintxo ederra, ia guztaren gatzuen. Gaurrengo guen errezeti, izango da txuleta xerrak, pintxo baten, praline bateaz, almendrak eta piparrekin. Izango da gaur sweet chili, euskal sweet chili. Azkain pikantea, gozoa eta gazia, ezta? Eta pintxo moduan aterako dugu, hasiko gaz lehenen praline etxen. Eta praline etxen da, estixaz, horixuaz, piparrekin eta almendrakin. Eta hori dana etxen dugu, batidora baten azta dugu. Pintxo hau burun etorri gaztan, beti etxen dugu pintxuk makaia eta txuleti zehatxik ez? Eta txuleta pintxo bat etxearen diferentin genuen. Eta gero beste gainetik engou txuletaen xerrakata, txuleta hau mungiatik dator, eta da frisona arrasakoa. 45 eguneko madurazioa dauke, eta askoz biunagoa da txuleta normal bat baina. Eta gero hogi gainin ipini, eta amaituko pralinearekin gainetik. Hau azigaz eitzen negutik aurrera, ez dakau barran momentuz, eta etxen da eskatu. Momentun etxen da, ezke txuleti da produktu bat, espazu etxen momentun ez da gelitzen ondo. Eta horretxatxik etxen dugu xerrak, momentun egin, eta pralinea eta dana momentun. Eta pikante asko edo pikante gutxi edo guztaban batzu, amolda gehiago. Bueno, Joseba eta kompaini, amen gaz, la campa los ingleses amezen, amen, futbol zelaiko zatitxo bat, beran pintxugaz, eta etorteza zen zuek eta zuek ekipo guzti, ona bazkaltzea, trago bat hartzea, ona izuena, baina amen aletixe bakarrik, Venga, agur! Hau pander, eta gora iteitu zuen, pintxito eharroiek eta bertako janaria. Egia esan, egon da nago bertan, da beti ondo jandatean naiz, bai. Bueno, bezarka da hondi bat eta jarraitula, goxatzen. Bueno, gurian jarraitzeko hemen. Behitu, barazki hau itxura hartzen nahi dira. Eta, gehiagin baino lehenuo, ingo dueuna da, ziapian azilak bota, goxatu pixkat, aragila bota, salda, eta, lehen da bizartotxu ja, pixka murruztean nian salda, eta gixatzen utziko dugu. Eta hemen beste alde, inbiar deuna da, behitu, jo patata zurituko ditugu, baina hemen dakaun irugi jarrai, gor puntxo kenduko jau, labanakin pixkat, eta lauki txikitan indana. Gio gurinetan prejituko dugu, perritxikokin batea, eta patatai gehituko jau. Bale? Venga, hau martxan dakaula. Esan dako, abitu, ja. Barazkiko la pixka gozatu diala, abitu. Hau dana ja, barra botako dugu. Barruko zukuak eta dana, hemen gozatzen jotia. Bale. Botako ditugu hasiak, eta martxan. Eta leheno txintxilika utzi dugu hemen inurri. Bai. Zer da inurri zehazki? Inurri da elkarte bat, bi neskagaztek sortu zutena, bat da Julene, da bere amak minbizia pasazun, eta desgraziz bularreko minbizia, eta 10 urteko gaixotasunaren ondoren hilintzan. Eta beak erabakizun, gaztea zan, beak 10 eta 20 urte tarten zitun, garai hortan, eta erabakizun, bere ama hil ondoren, zerbait probetxuzko atera behar ziola egoera txarrorrei eta zerbait inbehartzala. Akompainamentua egoera berdinan zeuden emakume edo gizonezkontzat. Eta beste neska batekin elkartu zan, Mirenekin, beste neska gazte bat, eta orduan sortu zuten inurri. Eta inurri zer da, da elkarte bat, akompainamentua, berdinen pasatzen gauden emakumei, edo gizonezkoi laguntza emateko. Azteko dauke WhatsApp talde bat non hor sartzen zea, minbizia pasatzen bali mazaude, eta hor dago denetik. Euskadi osoko pertsonak daude, eta orduan edozein galdera, edozein duda, edozein gauza, edo kafetxo bat hartu nahi zula zure... Beti da norbait launtzeko, bizipen antzeko kokitu, bertatik pasada, eta... Oida, beti dao jendea prest. Launtzezu bideo esidor bat hartzen ez hortikan ibili berren nola esian, ez da? Oida. Eta, ezen ba jende zaudete hor? Zu bertan zaudete bai? Bai. Ikaragarri. Eta gero aparte dauzkate, ere bai, psikologo terapiak daude, taldeko terapiak, iteituzte ere bai asteburutan kedadak, asteburu oso bat, bizitakoa kontatzeko, zure esperientzia,
Eta hau saretan dao, edo nun baiten kokatuta ere bai dao, seden bat edo badao, edo... Sedea dao Usurbilen, Bai. horrea gerturatu daiteke nahi du norok, eta gero sare sozialetan, karo, gazte hauek, sare sozialetan daukatek influentzia handia, eta hor dao. Bikain. Eta, orduan, horrea apuntatu nahi du, Bai, laguntza nahi pasu du txarrau pasatzen nahi dan edo zein, ezta? Edo familikon bat bali maukazu. Ez da, esan behar minbizia okitza baizik eta familikok, eta edo ondun zeo zedakana olakoa, ezta? Oida, bai. Ba, ze baliagarria olakoak. Eta oso tribu elkartea da, txikia da, ez da makro elkarte bat, orduan txikia da, eta konpainamentua, edo igual norbaitek behar dula kimiora laguntzea, igual beti dago norbait prest, edo medikura laguntzeko, edo izan diare bai kasuk, adibidez Madridea edo Bartzelona, beste bigarren opinio bat, edo beste mediku bat bisitatzea jun, eta han dauden inurrik etxea eskaini, han loiten gelitzeko, edo behar dana. Bueno, hartzen dit inurri nondik handatorren, bai. Bai, inurri txikia gea. Eta danen artean, eskuba botatzeko, eta... Oida. Ona, bai, eta zuk esan desun bezala, zuk sorte eukizenun, Barkatu iso bat, tira txikitan ingo izu? Bai, nezun bezala, modatuk, bai. Ezuk esan desun bezala, zuk sorte eukizenun, beti norbaitek zeundela, lagundu zizuela familikok, baina ez danan kasua, ez da? Batzuk igual bakarrikan daude honen aurrian, edo sare oso txiki baten barruan, ez da? Oida, bai. Eta nik inurria kasi minbizia pasa ondoren ezagutu nun. Bida, ETV-ko saio baten ezagutu nun Julene, bi bazueken. Eta hor jarrintzan baiekin harremanetan, eta orduan nire lana esan dezagun da, hau, etortzea saiota, etortzea programata, eta behaietaz hitzeitea. Ze ona. Bai, bisibilizatzea esateana, ikusgarri itea. Bikain. Bueno, eta orduan, sare hori, bai, bisibilitatea ematea oso garrantzitsua da. Askotan igual zu esaten du bezala, pasatzezu, zure lekun sartzen zea, eta ez dakizu, ez da inurrik daudela hor eskuba botatzeko, ez da? Karo, eta bakoitzake bai, prozesua bere modun emateu. Baina hor daukau beti inurri, esku bat botatzeko behar daneako. Bai. Ze ona. Ze gauza errakititun jendeak egia esan, momentu txarra pasa, eta holako histori pasatzen dianean, da jendeak, ze empatia da kanta nola pentsatzen beste engan, ez da? Bai. Bestek ez pasatzeko, beak pasaduna, eta gauzak erresteko, ez da? Claro, bere esperientziatik, ez? Adibidez, tontakerik emateituzten gauzak, honek efekto hau iteu, o beste haiteu, eta zure berdina pasatzen daun beste norbaitekin, kafetxo bat hartzea eta gauza hori komentatzea eharra da. Ze ona. Bai. Bueno, hemen, behitu, itzen da itzen, baina asko aurratu dugu, Vale. Untxilla martxan dakau. Horri gero bota berdiuna da eskaila. Betu, genet ja botako jo, zapore botatzen joteko. Hola, osto guztia botako jot, gero atea alizateko. Botako dugu horrela, Vale. Eta gero ja, siape pixkatekin da ez negainakin krematuko dugu, eta listo. Eta hori behar deuna da, betu. Gurila martxan jarriko dugu. Bueno, lehen da bizi erreportaia ikusiko dugu, eta bueltan, hoi perjituko dugu, patata zuritu egosita dola, eta hau krematzen bukatuko dugu. Oso no. Zehazki jungo geha, zingin muntzea, eta ikusiko zuen, zornotzan dago, eta gauza bikaina egititu. Segituan gaude bueltan. Haupa Joseba, haupa ekipo, ongietorriak zornotzara. Bigarren aldiz, eskerrik asko, ongietorriak zingin muntzera. Gaurkoan, beste plater gozo bat ezagutuko gu eta dastatuko gu. Espero dut, gustokoa izatea. Berez, Singing Frog tabernaz moduen zabalduzan oindala 24 urte, Mikel Gaiastegi Jabie, dala nire aita ginarreba, eta Paf Irlandar moduen zabalduzan, da gaur egun gehiago jatetxe moduen, edo poteo, pintxo eta jateko gehiago da, trago luziek hartzeko baino. Singing Frog hasiera baten deitu izan zen, hemen kantarranaz hausue dalako, eta igelpillo bat zauzien orduen, Singing Frog inglesez Paf Irlandarra zalako. Gero ja, ziginenien hamburguesak eta gehiago sandwichek eta aiken, Singing Munch ipini ginun, Munch dalako mordida edo comer rápido eta martxar edo jan eta joan.
Eta horregaz geratu da, nahiz eta jentiek guri zingin moduen ezagutu. Ordu pilo bat dauela txabaldute, goizeko 7:00 hasite, goizeko ordu 2:00. Gelditu barik emoten dugu sarmosuek, bai pintxo gehien bat, pintxo tortillak eta pintxo egiaten dator jentie, gero eguerdi partien rabak edo torreznuek bebai, eguneko menue, kasuelak eta geroia afariek. Bueno, hemen egiten dugun bazkari batez be tradizionala da, txekue, eta jenti horregatik dator. Bueno, ontsa sukaldi ezagutzera joango gara, gaurko errezeta ingogu, tripakitxek eta musturrek Bizkaitarrerara, eta berton jandi zaindekogu. Bueno, hemen gau sukalde barruen, da jandi gure sukaldari buruegaz, jandi kubatarra da, baina, bueno, bengo platerrak oso ondo badaki egiten. Da, geur, tripak eta musturrek Bizkai erara engozku. Bueno, lehenik eta behin, musturrek eta tripakizek egosi gendu zen, eta orduen hori eiteko ure, porrue eta gatza egiten da. Bakarrik ordu terdi edo inguru eukiten dugu egozten, eta ondoren Bizkaitar saltza hasiko gara prestatzen. Bizkaitar saltza egiteko, kipula gorrize, kipula zurize, txarrigantza botatzen dutxegu, oliba olizioa eta kilore olizioa erabiltzen dugu. Piper txolizeru eukin biogu gatza eta piper mine baita. Bustana, tripakizek, tripotxak, errezeta horrek galtzen ari gara. Batez be, gaur egunien presaka bizi garelako eta jentiek ez dutxola moten garrantziarik sukaldatzeari. Eta orduen gehien saltzen dugune hori da, eta berreskuratu, eta batez be, jentik etxien ez duena jaten, berton jande izela. Gero erabiltzen dugu, txarri musturrek eta tripakizek egosi dugun ure. Hori gehitu egiten dugu barazki eta saltza guztitzeri. Ordu bete edo eta turmize hau. Eta ja saltza presteko gu. Gure berez eroi, batez be gehien guztan jakien platerrak, txarri hankak, bustana saltzan, txarri masaiek edo karrierak, denporia bar da bien platerrak, azken dien. Ze filete bat edo zeinek egiten dugu etxien. Jana ondo nastu, irikiten ipini apurtxu bet, tripakizek eta euren sabori eta atarateko. Eta gelatinia baita. Horrek egingo duena da, saltzea apurtxu bet sendotu. Eta behin, dana egin jedeko gule, pikante apurtxu bet botaten dugu. Apurtxu bet dinot, ze guztu danarako izetie. Eta, gure platerra amaikute eukingo gine. Bueno, Joseba, hemen dekozu gure platerra, tripakita musturrek Bizkaierara, eta badakizuen non gauzen, hemen zorrotzan, zingin muntzean, zuen zain gaude. Agur! Agur! Aupa Goizalde eta aupa Jandi, ze gauzea arrain dezuen, eskerrik asko, eta urrenare zaiongo gea, goxatzeko. Jarraitu horrela, goxatzen da goxatu arazten. Gu gurian jarraituko dugu, Hemen behitu, untxila bakizu telebista patata leno egozian bezala magia egiten dugu, eta hau ja gixatu da, eta xamurra belar puxetateako dugu, eta krematuko dugu, ziapiakin, esne gainakin. Eta bestalde, jarri behar dugu martxan, irugilarra, perretxikukin, eta gero gehituko dugu patatara, bale? Bale. Eta irugilarra perretxikukin, ingo dugu gurinetan, goxatu. Ni patata zuritukoet. Patata zuritu, entzane, hemen boltxo batea bota, eta bolian gero sardeskat emango izut, bale? Zanpatzeko. Eta zanpatu, eta hola, ez da pure-puria inberrola, puxketetan gelitzen gero perretxukekin eta hola gero gurinakin botatzen duenean, denen astuko dugu. Bale, perfecto. Bale? Venga, hoi zure kontu, eta esan bezala. Ni honei, botako jotena da, guain, ziapia eta esne gain pixkat. Bueno, bakite baina intzane, zuri, adibidez metaforakin ez zaizula gustatzen hitzeitia, ez da? Gauza garbi, nahi. Garbi, ez da? Bai, Joseba. Ze askotan, minbizia pasatzen den gehien bat emakume hoi, bularreko minbizian ohitura handia dao, esateko, ze gerlariak gean, burruka hori irabaziko deula, eta holako metaforak. Eta iruditzen?
Ez, nik usteet garbi goitzen beharko litzakela inungo tabuik gabe. Ja. Inurrine bai, bida, bertso saiok iteiteu, Bai. non itzeitean, bertso saiok musikatuak itzateia, eta gai nagusia itzatea, minbizia taburik gabe, holtzatikan, tratatzeko, ez? Ze azkenen emateu beti prentsan edo ziurrenik irakurriko zenun. Norbait famatua hiltzen danen minbiziakin esaten da, gaixotasun larri luze baten ondorioz hiltzan. Inoitz ez da minbizi hitza esaten. Ja. Oaindikan tabu xamarra dao. Mola, zei Jendeak ondo ez sartzen jendia edo. garbitzen barko litzak, ez? Azkenen, etxe guztitan da on zerbait da, desgraziz. Bai. Orduan, Gaur itzen egun barkolea, gehiago eta gehiago, eta emateu gutxioa ez dijola historia gainera. horregatik. Nik uste denok itzein beharko genukela garbi, inungo metaforei gabe, minbizia zil balin bada minbizia zil da, eta egin behar dena da, investigazioako lan urratsak gehiago eman, lana egin, da... Hori da. Eta ez gea gerlarik, ez deu inungo bataiatan parte hartu, indeuna da minbizia zoriz tokatu zaigu, Eta aldan sortez- horren bertatik atea. hoi da, eta Claro. sortez gure minbiziako Ja. tratamentua Eta balin esatik bada bertan aurrea. geratu dana, etzan gerlaria, eta bestiak bai, Hori ez da. da hortazuaz. Bai, bida. Piska, bai, esatik batzui, okerra rapatze jo, eta bestiak izain oker, eta... Hori da. Bida, Batzutan zerren nik esku da hor, osaba bat, aurre osaba atea eta bat ez. izan dut, Bai, burun minbizia edukiduna, eta ni bezain beste gogo zeukan arek bizitzeko, eta ez da tea. eta ez datera. Orduan, arek ez da gerlaria izan, ez du gerra hori aurre eman, ez zai bate gustatzen. Gaizki harrapatu jo, eta Tratamentuakin ez zuen asmatu, berandu harrapatu ez zeon. zioen, edo... Hori da. Eta nik, sortez, neukan. Orduan, inongo metaforai gabe, nik uste garbitzen behar diela gauza. Ja. Bueno, eta horre bada kasu kamisetan, horrek arrezu mantal aurreko, baino... Bai, bida, punk gehiago eta pink gutxigo. Ze minbizia nahiko marroi handia da, Bai. ez da arroxa. Askotan saldu nahi digute bularreko minbizia izango balitz bezala arroxa, ez laxo arroxez, eta urria iristea eta marka guztik arroxa jazteute, bularreko minbizia laguntzeko, eta hau ez da arroxa. Kriston marroia da. Beltza da, no? Hoi da. Orduan, inbehar dana da nik usteet, betiko, olako enpresa hondik saiatzen dienak guri gauzak saltzen ekidin, eta behar dan lekun inbertitu diru hoi. Ze ustezu, ze asko daula, negozioare bai asko daula, atzetik daula? Bai, ikaragarri. Bai, Zen ikusten dala gauz bat, bai saltzen duna, ez? Arroxa, lasito arroxa jarri, eta, bueno, nik iten dut horien gainen. Ja. Bai. Bai, arrazoi da kasu. Dudi, gabe, bai, askotan, igual, ez gana pasa, o ez deunak euki, ez deu igual ikuspuntu hortik ikusten, da igual erresago Claro. harrapatzi gue, o ez dakit, ez da? Bai, eta adibidezen presatxo bat ezagutzet, urria iritsi eta arrox jazteana, eta gero minbizia pasatzen zeon emakume bat, baja hartu eta kaleratua izan zana. Orduan, esatezu, Nola begira. zenen alde gaude? Ja. Laguntzeko pres gaude edo bakarrik arroxa Edo jaztekoa, ez? sosakiteko. Hoi da. Ai, Lagundu ama, behar da, nola dan lagundu behar mundua, da. nola dan, Eta batzutan ez dakit ez da nondik heldu, eta ez gaude nian bertan ez gea kontuatzen zer da hon, ez da? Bueno, hortako daude, inurri bezalako elkartek, guri pixkat begik iriki arazteko. Eskerrik asko guri begik iritzeatik. Saiatzen naiz. Eta zuri minbizia aurriteko, familik, launak, bueltak asko laundu zizun, baina horrez gain badao gauzak gehiago laundu izuna, ez da? Bai, bida, badaude liburuk, dokumentalak, momentu hortan zu jartzezea atope daun guztia irakurtzen, ikusten eta dena. Eta badao liburu bat, Cicatrices Invisibles deitzen dana, Bai. eta horrek lagundu ziten asko, nere hor baina nere zikatriza nola eraman, erakutsi zitena, ez? Beti feminismo aldetikan eta estereotipo horietatikan pixkat aldeiteko. Eta gero dago dokumental bat, Lazos Rosas S.A. deitzen dana, eta hor pixkat kontatzen da, Lazo arroxen mundua nola hasi zan. Ze hasieran ezan arroxa, melokotoi kolorekoa zan. Eta aldatu zan, o... Bai, Espainetako enpresa handi batek erabakizun beak copyrighta hartzea eta arroxa bihurtu zuen.
Ze berezko emakumea sortuzuna, pues, etzun mundu hortan sartu nahi. Eta horregatik eramatei dugu latzo arroxak. Ai, ama. Eta beste liburuan eta beste garen nola jorratze dituzte gai hau, nola sartu dizue bertan? Azkenen, zure egoeran sentitzu arazte izute beste pertsonak ebai daudela. Azkenen bakarrik sentitzen gea alde batera. Baina beste pertsona batzuk gu bezala daudenen, sentitzezu, ez? Komunidade baten parte sentitzezanen ordun erosogo sentitzezea. Eta azkenen liburuk eta olako ikusita, sentitzezea etzeala, hain txakur berde bat, ez? Beste batzuk ebe zu bezala pentsatzeutela, eta ordun zerezu, bueno, pues ez nabilain gaizki. Ja. Ai, ama. Bueno, hemen txe. Bagoaz, Bai. Gure patatai horrei bi buelta eman guain, ja botaiola gurina eta perre txikok eta irugilarra, berde pixkate pikatuta botako jau, eta ia platera datzia bakarrik, eratzi zaigu hemen. Hartuko du hemen, peresia beldurre gabe, aitak esateit, ez despistatzeko, peresia jartzeko plater guztiai. Aita saltxerok dauzkeu, Aita saltzeroa zuriare bai, Bai, pixka bai. Bixente handit, ja. Bixente gini grabatuta naho, Bi bider gainea, Bakir bai. Bat tolosan, han egon ginean, bai. Jo, esatez, babarruna egin da izen, babarrun ingo zituen zure eta bizitzan. Asko. Eta behin argina noarea gonda, azea, humusa, babarrunan eta ziostia. Oen digo gora araztei, bai. Giore etorri zan. Aian geunden, bai, grabatzen, Zukalerrian udako zailu eta are etorri zan, grabatzea. Berri humusa egin genuen, aia, bai. Onda. Besarka da, Vicente, hemen dikan. Bueno, hemen ingo deuna da, hau negota, azkenengo bi bueltak eman horrei. Eta plateran bilanua, platera eratzeko. Bueno, eta minbizia gauza txarrak eman dizkizu, baina gauza honak eman gauzizkizune, bai, bizitza beste erabatea ikusteko modua. Ona ezakit, baina igual hoxe, baloratu ondo zaudenen gehien bat, ondo zaudenen. Ze ondo zauden, nik bakizu, minbizia pasan un prozesu guztin, bi aldiz indet, hola, nehar saio ehar bat. Lehenengo egunen, bularra utzi behar izan duen umei eta lehenengo gaua, desastre. Eta geho hurrengo saioa bakizu noiz, lehenengo aldiz oporreta jun familien, eta oso ondo neonen. Ze ninun nehar saio bat esan ez, esaten ze gertatzen zaizu da, oso ondo nahola hoain. Hoixe da, bizitza ez, azkenen momentu txiki horiek aprobetxatzea eta jakitea disfrutatzen. Egia esan, ez dugu baloratzen da hori batzutan, basu minbiziakin, oso gogorra pasa ezu, nahi txeito gatu olako ikan gainean, baina askotan hortzetako minak gau eta gaizki gaude eta gio ondo gaudenean ez dugu baloratzen ondo gaudela. Hoi da. Eta egia esan, hori zatego, momentukoa bizi berdala, eta goxatu. Eta holako platerrear bat jarri eta lagun, familin edo bakarrik bai disfrutatzen da ona, ez? Eta momentu horiekin geldiu, ez da? Hoi da. Bueno, Aintzane, eskerrik asko etortzeagatik, zure bizipena kontatzeagatik. Earki bili naiz. Eta Vicente esan urrenare etortzeko hemenengo gehala, zugaldatzen. Esango jo. Bueno, eskerrik asko, eta hemen txe, aita esan bezala, besilakin bukatuko dugu. Aita etortzean musa ez dugu ingo gontan, Venga, besarka da, eta eskerrik asko, Aintzane. Agur. Agur.